Tartzanen opariak. Bero egiten du, badator tartzana arro oianetik bera egun sentian, danak ikusteko moduan. Tartzanek harri batekin estropoz egin du eta lokatzetara erori da. Zikin-zikina altxatzen da. Egun horretan, tartzanek animaliei opariak banatzea joan behar zuen. Hau kuxidadea, horrela ezin naiz ibili oianean, bazter guztia zikinduko ditut. Oianetik doala urjauzi bat ikusten du. Hor garbituko naiz, esaten du. Kentzen ditu zapatiak, kentzen ditu galtzerriak, kentzen ditu galtzak, kentzen ditu jertxea, kentzen du nikila, kentzen du txapela eta azkenik kentzen ditu gantzontzilloak. Uretara sartu da eta garbi atera da. Jazten ditu gantzontzilloak, jazten du txapela, jazten du nikila, jazten du jertxea, jazten ditu galtzak, jazten ditu galtzerriak eta azkenik jazten ditu zapatilak. Orain bai, Tartzanek opari guztiak zakoan sartu eta animaliei banatzera joango da.